bueno, ez dakit, noen, sentimendu kontrajarriak izan ditugu lako, ez? Batetik poza eta eskerrona, noski, jasotako erantzun horren gatik, baina bestetik, ba, bueno, azkenean despedida bat da, eta gero, ez dakit, sortu den zalaparta hori, ez dakit, histeria moduko horrek ere bai, ba, sortu den gualako, ez dakit, ez, ardura bat. Piskat, egarria edo, iguale, ohartuko zinete, lehendabiziko pertsonan emandako komunikatu bat dela, horrek esan nahi du, ba, bai, ba, erabakia Neronek hartua izan dela, taldekidekin hitz egin ondoren, eta alde hortatik, bueno, ba, lehenengo goza eskertu behar dute, ez dakit, ba, David eta Galderren ba, ulerberatasun hori, ez, bere zaila eta gogorra den erabaki bat, ba, igual zaila ba, delako, ba, ba, zer horrek hartu ez duzunean, ez, eta emana zaizunean, ez. Zan zait, ez, 25 urtean horregotea, bueno, taldearen proiektuaren atzean, ez? Eta bueno, horrek azkenean sekulako lan egin dugu danun artean eta frutuak hortxe daude, ez? Baina horrek ere ekarri du holako bueno, neke bat, igadura bat edo ez dakit. Ibilbidean zehar beti halako zen bati jarraitu izan dugu eta zen horrek agintzen ziren orain, bueno, esaten ziren momentu egokia izan zitekeela aro bat itxi eta bueno, beste aro berri batzuk, ez, irekitzeko. Baita esateko iritsi naiz puntu batera, non pozak eta igadurak bat egiten duten, ez, eta puntu horretan nago, pertsonaki, ez. Uste dut begibistakoa dela talde honek, bueno, exigitzen dizun dedikazioa, denbora, esan daiteke sobreesposizio hori ere bai, ardura, autoexigentzia maila, horrek denak, bueno, pixu bat dauka, eta horrek egoteko uste dut ezinbestekoa dela hirurok eguneko egunean egotea. Eta gaur egun, ba, jotzea ez naiz aspertu, eta ez naiz dekatu, eta esan dezaket jotzea dela bizitza horretan gehien gustatzen zaidan gauza. Esan dezaket gainean berri txarrak egin jotzea dela gehien gustatzen zaidan gauza, baina egia da, ez dudala nero burua, ba, behar besteko indarrez ikusten talde honen urrengo urrats artistikoa edo pentsatu, idatzi, garatu eta